Ordubiak eta 23 minutu, bat eta huts galdu du Realak Kartuja futbol zelaian Betisen aurka lehen mailako bigarren jardunaldiko norgehiagoka. Gogoratuko dugu, batetik Manuel Pellegrinik zuzentzen duen taldeak Inter Milanen aurka jokatu zuela azken norgehiagoka, eta kasu horretan bat eta huts galdu zuten Pellegriniren jokalariek, eta Rino Matarazzorenek berriz Stamford Bridgera egin zuten bisita azken lagun artekoa jokatzeko, eta bertan 3-1 galdu zuten. Beraz, bi taldeak dinamika txarrean iritsi dira, eta horiek horrela Manuel Pellegrinik eta Rino Matarazzok honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute. Betisi dagokionez 4-2-1 sistema ezarri du zelaian Pellegrinik, Álvaro Valles izan da atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinaldetik Bellerine jokatu du, ezkerretik Fran Garziak, Marc Bartra kapitaina eta Nathan izan dira atzealdearen erdialdean, Bernal eta Marc Rokak jokatu dute Euskarri bikoitzean, Pablo Fornals izan da erdipuntan, eskuinetik Antoni jokatu du, ezkerretik Rorro Riquelmek eta puntan Kutxo Hernández izan da. Realari dagokionez berriz, Rino Matarazzo gaur 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Alex Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Jon Mikel Aranburu jokatu du, ezkerretik Sergio Gomezek, Jon Martin eta Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, azken hau kapitaina Euskarri moduan Jangel Herrera aritu da, barnekaldetik Soler eta Susic laguntzaile zituela, eskuinetik Kubo jokatu du, ezkerretik Barnetxeak eta puntan Horri Oskarson izan da, epailea Diaz de Mera eskuderos izan da, Del Cerro Grande izan du laguntzaile barrean, eta ez da aparteko polemikarik izan norgehiagokan zehar, beraz hori beti positiboa da, epailearen inguruan espaldin bada hitz egin behar. Norgehiagoka oroar batez ere lehenengo zatian berdindua izan da. Ikusi dugu bai Realak eta bai Betisek oraindik ere asko dutela hobetzeko atzealde horretan, batez ere, bai talde bat zein bestea oso erraz sartu dira barnekaldetik, baina ez dute ez bataren eta ez bestearen atezainak behartzea lortu lehenengo zati horretan. Batez ere Realari dagokionez irudi ona ematen ikusi dugu Matarazzoren taldea, eta nik bi gauza azpimarratuko nituzke. Batetik atzera lasterka egiteko eta posizioak berreskuratzeko eduki duten gaitasuna, askotan ikusi dugulako Betis kontraerasoan ateratzen, eta Realeko lauzpabos jokalari joan zaizkie gainera, eta horren ondorio zainbat baloi berreskuratzeko beta izan dute, eta bestetik erasoan ere behar bada ez behar bezain besteko erritmoarekin, baina bai Ander Barrenetxea eta bai Take Kubo zuloak bilatzen ikusi ditugu, konfiantzaz ikusi ditugu aurrera joaten, naiz eta ondoren arrakasta handirik gabe aritu diren. Betisi dagokionez batez ere zehaztasuna falta izan zaie azken metro horietan, ez dira bat ere finibili Pellegriniren jokalariak une horietan, eta horregatik lehen zatia usnako emaitzarekin amaitu da, esan lehenengo zatian ez da gauza handirik izan kontatzeko. Oroar esan dugu atzealdean nahiko ahul ikusi ditugula bi taldeak, behar bada esan liteke puntu bat goraxeago ibili dela Betis, baina Reala ere sartu da Betisen area, baina aipatu dugu moduan aparteko arriskurik sortu gabe. Oro harrez da aukera askoko norgehiagoka izan, bigarren zatian ere Reala saiatu da ez, eta Reala oldarkor ikusi dugu. Batez ere hori eskatzen zaio Rino Matarazzoren taldeari, oldarkorra izatea, Betis estutzea eskatzen zitzaion gaur, behartzea, hori egin batean lortu du, eta hala ere baloi asko galdu ditu, eta zehaztasun falta horiek ondoren larrutik ordaindu ditzake Rino Matarazzoren taldeak. Ez delako erraza gero postuak berreskuratzea, eta naiz eta gaur berreskuratu dituzten, normalean denboraldi hasieran normalagoa izaten da kasu horietan atzealdeak eta biziago ibiltzea, freskoago daudelako, oraintxe hasi dute denboraldia, eta naiz eta erritmoa hartzeko egongo diren oraindik hobeto lehiatzeko, ezinbestean fin daude.
eta gola 63. Minutuan etorri da. Kutxo Hernandezek eskuinaldetik Rorro Rikelmeri erdiraketa ipini eta Rorro Rikelmek maixuki gainditu du Alex Remiroren atea, oso ongi gurutzatu du ezkerrez boleaz egin duen jaurtiketa eta Realarentzat kolpe gogorra izan da, berriro ere atzealdeko akatsak agerian geratu dira Kutxo Hernandezen erdiraketa horretan, baina egia da Rorro Rikelmeren rematearen aurrean Remirok ez duela ezertxo ere egiterik izan. Erreakzioa hala ere berehala etorri da 78. Minutuan Luka Susitzi zutoinera joan zaio baloia, egia esan Susitxek ez dauka zorte handirik, egia esan zutoinarekin eta golak sartzerakoan badirudi deabruarekin adostasun bat edo paktu bat egin daukala zutoinarekin, kontua kontu gaurkoan ere ez du horre golia erdiesterik izan, baina hala ere Realak aurrera jarraitu, baina aipatu moduan zehaztasunik gabe eta askotan betixi erraztasun gehiegi emanez batez ere zelai erdian galdutako baloietan, horre Oiartzabal eta Martxal irten direnean minutu interesgarriak jokatu dituzte, baina ondoren haien eta Turrientes atera dira, hauek ere beste ritmo bat eman diote, batez ere Turrientesek Jangelek behar bada minutu horietarako ez zuen erritmo hori ezarri dio Realari eta biziago jokatzeko beta, baina oro har ez du lortu Mataratzoren taldeak zehaztasunik, kornerretan ere oso ahul ikusi dugu, eta atzealdean naiz eta trantsizioak gehienetan ongi egin dituzten, eta Jon Mikel Aranbururen norgehiagoka goraipatu egin behar da, naiz eta golean Rorro Rikelmek erraz irabazi dion Bizkarra, eta batean kulpa handisamarra eduki Jon Mikel Aranburu, hor ikusi dugu Venezuelako jokalariak zenolako gaitasunak dituen, zenbait baloi moztu egin baititu eta konpromezu handiko uneetan. Aipatu bezala, azkenerako bat eta huts irabazi du Betisek, beraz lehen 3 puntuak Manuel Pellegriniren taldearentzat izan dira, Rino Mataratzorenek berriz eskutsi jarraituko dute eta ikusiko dugu bihar edo etzi fitxaketarik ote dagoen Realean, jada bai baita garaia fitxaketak heltzeko, atzo Rino Mataratzok asko hitz egin zuen horren inguruan prentsaurrekoan, eta ziur bihar Zubietara joaten denean ere eskatuko dituela fitxaketa horiek inongo zalantzari gabe. Eta orain beti egin ohi dugun moduan, zer datorkie bi taldei hurrengo jardunaldian, batetik bi taldeek lehenengo jardunaldiko norgehiagokak jokatu beharko dituzte, batetik Betisek Valentziaren aurka jokatuko du larun batean, aste artean gaueko 9:00 aurrera, eta Realak berriz asteazkenean jokatuko du gaueko 9:00 aurrera Real Madrilen aurka Jose Mourinhoren Bernabeuko debuta izango da hori bere etapa berri honetan, Real Madrileko etapa berri honetan. Gogoratu beraz, Betisek bat Realak huts Kartujan.